Eguardiko ordua eta ingurua zan, deitu zigunean Gipuzkoara saltatu zula esanez. Ordu nijun izan, puntu hortara, eta, sartu nintzen, beti saiatzen zea aurreneko esperantza eukitzen duzu, aurreneko kolpe hortan, ze horrek menperatuko ezula zu hori, ez? Bate fuegoak eukitzen ditugu, pala batzu dira, kotxean, eta norbeak momentu batean aurreneko kolpe hori gelditzeko esperantza beti izaten da. Naiz eta egun hori oso komplikatua zen eta oso zaila zen hori hola gertatzea. Sartu nintzen barruaino, baina sartu nintzen bezain azkar atera nintzen, zeratik ikusi nuen atzetikan zetorrela sugarra handi bat, mingaia handi bat, eta ni basa behar nun tokitikan ari zela igotzen, eta arriskua zegoen, nire buru arriskoan ikusten nun, da lehen behar izan nun handikan. Dena pasatzen zituen, pista guztia bat bestean atzetikan, eta etzego zeinik, haize horrekin etzego zeinik. Ulertzeko suak zeukan indarra, suak lortu zuen Bidasoa ibaia gurutzatzea, eta baita bi errepideko tartea ere. Pospolo nahikoa da, holakoa da txiki bat, suakin, pasatzen badu hurrengo magalea, ezetasun hain txikia da, ikuitzen duen orduko arek su hartzen dula. Sua hori garbi dago, su hori pasazela bestaldetik, gurutzatu zula Bidasoa ibaia, N121 errepidea, bai errepide zarra eta bai errepide berria, metro pilo bat gurutzatu izuzun, baina hori gertatzen da, holako gertatzen dira. Hori da, situazioa da, badakizu, jun behar dezula puntu bateraino, sua gelditzeko, saiatzen zea iristen, baina etzea iristen barrenaino, eta sua azpiti pasatzen zaizu, eta urrengo berriz ere saiatzen zea berago, hola izan zen, gau gozoa izan zen, borroka nundikan harrapatu, nundikan frentea egin zuari, eta beti giles egiten zigun. Lorik egin zenuen, Tomas, gau hartan? Gau osoa egon zenioten... Gau hartan hemen egon izan. Osorik? Bai. Gauean asko baratzen da sua, eta ematen dizu esperantza falsuak, ematen du, dominatu daukat, eta baina hemen gelditzen zaiten, baina horrengo goizean eguzkia pixka berotzen hasten denean berriro indarra hartzen du betik angora, eta hala izan zen, igande goizean 10 aldea berriz ere indarra hartu zuen, da izan zen, pasazenean ja alde hontara, hau dena pasazen, saiatu gina zuei hemen mozten, hau da tendido bat, baina ezin izan genuen, kontuatzeko hemendikan pasazitzaikun, alde hontara, eta hemendikan handikan barrenea, areako eraino. Inguruetako baserritakoek esate dute, ez zituztela basoak nahikoa garbi ikusten, sastrakalarregi. Alde batetik bai, hala da, baina mendia garbi eukitze hori pixka definitu inbarko litzeke zer da mendia garbi eukitzea. Mendia garbi suposatzen leike izatea garbia, baina haizea pobretzen beste alde batetik. Ez da biodibertsitatea aldetik eta konservazio aldetik, ez da bat ere ona. Eta kontutan eduki behar dugu parke natural baten barruan gaudela. Jaiako harri inguru hauetako mendietan, ze galdu da? Oain dela 5 urte desente landatu zen, hektarea desente landatu zian, landaketa horiek kostu bat dute, eta baita ere mantenimendu kostu bat, zergatik landaketzen da, eta gero urrengo urte batzutan egoten da garbitzen landaketa hori, desbrozatzen ingurua, landare ingurua. Lan hori dena berta bukatu, alperri galdu da. Baita ere, dagona da, galera galanta bat, galera ambientala esango nuke, biodibertsitatetik, batez ere baiara hontan, hau da, Endara baiara, erreserba, parke naturaleko erreserba, konservazioako utzitakoa, ezin da hemen ez dago aktuaziorik egin da, azkeneko urte askotan ez da inolako aktuaziorik egin da, basoari bere erara bilakatzen utzi zaiona. Zaila da orain ikustea, hola ikusita esatea, berdetuko dian edo ez. Izango da, seguru asko, nik iruditzen zait, izango dela mosaiko bat, ez? Ongo dia orube beltz batzuk eta inguruan ongo dia batzuk berdiak.
Eta ariztiak Gipuzkoan ez dauzkagu asko, oso gutxi dauzkagu. Eta baso honek balore handia du, balore ambiental handia du. Lur pobre honetan asko borrokatu dute, hone iristeko eta hola bukatzeko. Alde hortatik, pena.